Hemen daukagu eskultura bat, hiru elementuek osatzen dutena. Orduan, horrekin nahi dut esan dela eskultura bat hiru elementokin, ez hiru eskultura. Bai? Alaz guztiez ere bakoitzak bere autonomia badu talde baten barruan, eta beraien artean elkarrizketa bat sortutzen da. Elkarrizketa hau eramaten badugu gaur eguneko sozialki ditugun arazoak soluzionatzeko, nahi duenak badu bere interpretazioa eman. Orduan, ze gertatzen da? Eskultura bukatzen du beti ikusleak. Nik egin dut pieza, baina ikusleak bukatzen du.